Kaixo, gu Artzanapi ikastolako ikasleak gara, eta gaur lakuaren ekosistema salduko dizuegu. Gu nes lakuan finkatu gara, nes lakua eskonzian dago Inglaterra. Klima, temperatura, negu hotza eta uda beroa. Prezipitazioa, hodeitzoa eta euritzua. Bizigabeak, lurzoruan, lakuetako lurzoruan, urgeza, harria, karea eta lokatza dago. Orain animaliak azalduko ditugu. Lehenengo ugalketa. Lakuko animaliak arrautzetatik ugaltzen dira, eta horregi obiparo deritzo. Adibidez, arraina. Orain, nes lakuko animali motak azalduko ditugu. Lehenengo belarjaleak daude, eta belarjaleen barruan sartzen dira. Antzara, intsektuak eta barraskiloa. Orain, araijaleak azalduko ditugu. Eta dira erreptilak, amuarraina eta eperlanoa. Eta azkenengoz, orojaleak azalduko ditugu. Eta dira sugandila, sisnea eta anfibioak. Orain, bizidunak azalduko ditugu. Lehenengo bizidunen barruan onddoak azalduko ditugu. Nes lakuan bi onddo aurkitu egin ditugu, eta fitoplaktona eta zooplaktona deitzen dira. Animali bat hil egiten denean gatze mineralak sortzen dituzte deskonposatzen. Landareak, ugalketa. Landareak bi motatakoak daude, loredunak eta loregabeak. Loredunak erle bat edo haizea etortzen da eta polena beste landare batera eramaten du, han ugaltzen da eta beste landare bat sortzen da. Eta loregabeak haizea dator eta esporak beste landare batera eramaten ditu, han ugaltzen da eta beste landare bat sortzen da. Fotosintesia. Fotosintesia da landareak duten elikatzeko prozesua. Sustraietatik ura eta gatz mineralak zurgatzen dituzte. Eta gero landare guztitik garraiatzen dute. Hori izerdi landugabea da. Gero garraiatzen dute hostoetara heldu arte. Hostoetan klorofila dago eta klorofila da landareak duten kolore berdea. Hemen ikusi ahal den bezala. Fotosintesia. Fotosintesia da landareak duten elikatzeko prozesua. Sustraietatik ura eta gatz mineralak zurgatzen dituzte, eta gero landare guztitik garraiatzen dute. Hori izerdi landugabea da. Gero garraiatzen dute hostoetara heldu arte. Hostoetan klorofila dago. Klorofila da landareak duten kolore berdea, hemen aldugu ikusi. Energia hartzeko eguzkiaren argia hartzen dute. Eta arnasteko CO2 hartzen dute eta oxigenoa botatzen dute. Baina gauean fotosintesia ezin da egin eguzkiaren argia ez dagoelako. Eta landareak oxigenoa hartzen du eta kea botatzen du. Eta gero, mantenugaiak berriro botatzen dute. Eta horrela egiten da prozesua. Espezie ezberdinetako erlazioak. Harraparitza, bata beste harrapatzen du elikatzeko. Gure kasuan, amuarraina eta eperlanoa. Parasitismoa, bat kaltetut ateratzen da, beste bat bere barruan sartzen delako. Adibidez, fitoplaktona eta kaioa. Mutualismoa, bientzat ona da, adibidez, irrebelara eta erlea. Eta simbiosia. Bi elkartzen dira eta espezie berriak sortzen dute. Gure kasuan, onddoak eta algak likena sortzen dute. Elikakatea. Kaioa hirugarren mailako kontsumitzailea da. Haragijaleak jaten dituen haragijale. Amarraina bigarren mailako kontsumitzailea da. Haragijalea da eta belarjaleak jaten ditu. Eperlanoa lehenengo mailako kontsumitzailea da. Belarjalea da eta algak jaten ditu, eta ekoizleez elikatzen da. Algak ekoizleak dira, eta baldakizu zer bat duten
Ekoizleek elikatzeko, bai, ura eta gatz mineralak. Eta gatz mineralak baldak izuen hortzuk sortzen dituzten, zugoiek azaldu dizuen moduan lehen, onddoak sortzen dituzte. Orduan, fitoplaktona eta zooplanaktonak sortzen dituzte ura eta gatz mineralak. Hauek deskonposatzaileak dira, eta fitoplaktona kaioaren barruan sartzen da. Honen ondorioz parasitismoa sortzen da, eta kaioari kalte egiten dio. Hau. Mehatxua. Plastiko eta tuberiak daude. Animaliei kalte egiten die likido toxiko ateratzen dela. Gu errudunak gara. Animaliei bere ekosistematik kanporatzen ditugula. Gu hau konpontzeko salatu behar dugu eta beraien ekosistema garbitu saiatu behar dugu garbitzen. Hau izan da gure aurkezpena, espero dugu gustatzen.